ustez, larunbateko manifestazio nazionalean, mugarri garrantzitsu bat jarriko dugu ez, nolabait hezkuntza eragileen batasunaren isla, gure hezkuntza sistema propioaren aldeko aldarrikapen hori herritaratzea eta horren baitan indarrak metatzea, baina mugarri da besterik ez da izango eta hortik aurrera, eragileek erakutsi diguten batasun bide horretatik, guk ere aurrera egin beharko dugu herri bezala. Herri bezala zentzutan. Argi dago, lomce beste inposaketa berri bat besterik ez dela, eta ezin dugula mugatu horren erantzun dinamika baten erortzea. Ez erantzun dinamika batera mugatzea, ez da ere horren sasi konponbide edo sasi aplikazioetara nolabait bere kalteak mugatzeko. Hortarako hor egiteko ikusten dugu ezin beharrezkoa dugula hezkuntzaren moan ere burujabetza erekitzen joatea. Burujabetza zertarako, azkenean euskaldunok gu geuk erabaki dezagun zer nolako hezkuntza eredua nahi dugun eta zer nola egituratuko dugun hezkuntza eredu hori inolako kanpo ingerientziarik gabe. Horretarako argi dago, akordioak bilatu beharko ditugula, indarrak metatu beharko ditugula, bai eragile politikoekin, bai hezkuntza eragile, zein eragile sozial eta sindikalekin, baina baita ere, gainontzeko herritar guztiekin eta hezkuntza komunitate guztiarekin. Bidea argi dago, guztion artean marraztu beharko dugula, beti ere hezkuntza sistema propioa helburu, euskalduna hizkuntzaz, euskalduna edukiz, hezkidetzailea, parte-hartzailea, demokratikoa, hori helburu izan da eta bidea den artean marraztu beharko dugu. Eta bi horretan, egin beharko ditugu beharrezkoak diren ekimen politiko instituzionalak hezkuntza sistema propio horretara hurbilduko gaituzten lege proposamenak egiteko, hezkuntza eragileek ere egin beharko dute euren bidea konpromisoak hartuz euren ezigune eta sare ezberdinetan eraikuntza dinamika horretan urrats kualitatiboak emateko eta herritarrek eurek ere burutu beharko dituzte euren dinamikak herriz herri, maila lokaletik abiatuta beti gorako dinamiketan, etorkizuneko hezkuntza sistema propio hori eraikitzeko.